Delio taldea izango da, musika zuzenean telebista saioko talde protagonista. Talde nafarrak disko berriak kaleratu berri du, itxaropena kontraesan, eta diskoa gehiago ezagutzeko Entxegu lokalean egin dugu hitzordua bandarekin. Gaur, gurean, Delio. Delio berez 2019an sortua da, nahiz eta 2020an kaleratu genuen lehendabiziko musika, gu 2019an elkartzen hasia ginen, eta orduan Eneko, Aitor, Joseba eta ni ginen, eta orain aldaketatxo bat izan dugu, eta Omar sartua basu jole bezala 2022an ikuste. Lehenengo diska 2021an kaleratu genuen, eta gero egin genuen EP lan motz bat, 4 abestitakoa, 2022an kaleratu genuena. Eta oraintxe atera berri dugu gure azken diska, bigarren lan luzea, 9 abestirekin. Urtarrilean ikusi zuen argia itxaropena kontraesena. Diska 21an atera, eta otsailean eman genuen lehenengo kontzertua. Antxo aingo antzokian, baina COVID garaia zen. Mundu guztia eserita, baina sentsazio onak, nahiz eta COVID garaia eta hori, jendearen erantzuna izan zen ikaragarria, joten ginen lekura, jendea, bestiak kantatzen zituen, baina sobrau eta erantzun oso ona, eta jendearen arrea ere oso ona izan zen, bai. Ni 2022an sartu nintzen taldean, aurretik lagunak ginen, baina taldean 22an sartu nintzen. Entxeguren bat 21an egin genuen, baina ofizialki bai, 22an. EPA Aitorrek grabatu zuen, eta ni disko berria bai, itxaropena kontraesana. Delio taldea punk rock giroetan dator. Kantu zuzenak eta biziak lantzen dituzte. Gitarra sutsuekin eta melodia handiko ahots eta azpi ahotsekin. Punk rock zaleak gara denak, Ekimetz eta Biok, Omar ere bai, baina igual ez ginen hainbeste elkartzen, baina beti ibili gara kontzertuetan ikusle bezala ere bai. Eta ere bai hortik sortu zen taldea egiteko asmoa, kontzertuetan ibiltzen ginen. Ez gara ez oso musikarionak orduan. Beste musika estilo bat egiteko, igual. Hori da. Bai gustoko ditugula, igual Otxagi, Joseba folklorikoagoa da, zu metaleroagoa, jo más punkai supermelodiko, Omar... Bai. Badira influentziak taldean, igual nabarmentzen direnak eta beste asko ez direna nabarmentzen, baina taldea osatzen dute berez. Hori da, bai. Konposatzen dugun edo zer, beti norabide berdin hartzen dut. Lehenengo diskatik, azken diskauntara aldaketatxoak izan dira, abestiak lantzerako orduan, igual konposaketan, eta ere bai taldearen zentzua niretzat hori da, musikalki zitzea eta handitzea, sartzea, baina ongi, bai. Joango gara, printza gehiago batzen eta kontzeptu gehiago lantzen ere, gure garapen pertsonalarekiko ere harreman hori daukalako, bai taldea, bai hori, baina gure base musikala beti izan da punk rocka, eta nik uste ez dakit beste gauzen bat egiteko almena izango dudan. Debuteko diskoak pandemiaren erdian ikusi zuen argia, eta lehen emanaldia ere garai horretan eskaini zuten, jendea eserita eta musukoa jantzita. Kuriosoa da, baina pandemia hori izan zen guretzat lanzadera. Kontzertu oso gutxi zeuden justo hasi ginenean eta diska kaleratu genuenean, baina horregatik jendeak egiten zion kasu pila bat etxeetik musika berriari diska berri bat agertzen zen eta jendeak eske behartzen zituen estimuluak. Orduan horrek ere bai lagundu zigun eta justo diska atera eta gutxira hasten ziren kontzertutxo hauek ordu arraroetan, jendea eserita, baina guretzat hori izan zen, horrela hasi ginen, eta justo gero jendea ateratzenean kalera, zituen kriston gogoak kontzertuak ikusteko, eta sortzen ziren kontzertuak edonon, bizitza ospatzeko, kalean geunden berriz. Ordura arte
abesti batzuk bazuten nahiko eragina potentea, baina ostia orduan baziren letra batzuk sartzen zirenak bihotzean, beste momentu batean zirela más letras más del montón, ez? Eta gero horren erantzuna zuzenekoetan nabaritzen zen pila bat. Eta iban a bloque todo el mundo sobrado. Bai. urtean iristen da taldearen bigarren emaitza. Disko txiki bat da, 4 kantuz osaturiko lana. Lehen diskotik, disko berri honetara doan, tarteko epe lana. Gure norabide musikala baita ere igual da alderantziz, ez? Osea, lehendabiziko kantak dira 2 minutu terdikoak, azkarragoak, mas punkiz, eta gutxinaka ja epean nabaritzen da melodia pixka bat txukunagoak, tempo edo konpas ezagitarragoak ez dakit nola ditzen diren, baina grabatzerako orduan positulenek bai nabaritzen zituela. Bai, baina horregatik izan zen, ze justo ja bageneukan esperientzia hori estudioan batera lantzea lana, eta horregatik ja gero joan ginen beste ideia batzuekin estudiora moldatzen zirela gehiago. Biziko diskan kantak sortzen ziren mobiliakin grabatuz, eta gero estudiora heltzerakoan llegas a un punto, hostia, ¿y esto es a la contra o es? Eta ez dakizkizu teknizismo horiek grabatu arte. Eta orduan eperako ja horrekin joan ginen. Eta horrekin joateak, lau abesti ziren eta gero beste bat geratu zen kanpoan eta videoklip bat egin genuen. Baina nabaritzen da, garapen pixkatxo bat bintzen. Taldearen disko berriena 2025 honetan argitaratzen da. Itxaropena kontraesana izenpean. 10 kantuz osaturiko vinilo ederra da. Musika bidean beste urrats bat. 2023an hasi ginen pizkat kantuekin, ideiak ekartzen eta hortik aurrera pizkanaka joan ginen gauza moldatzen eta gauza berriak ateratzen. Lehenengo kantua eta eskena igual dira 2019 edo 2018koak. Bai, hori da. Eta 2 urte azken hauetan eman diegu forma kantuei. Genituen zirriborro gehiago, baino azkenean erabaki genuen kantuarekin geratzea. Nahi genuelako lan bat txukuna eta gure ustez borobila. Orduan ez genuen relleno hori sartu nahi, eta baten bat kanpoan geratu da, eta nordaki aurrerago buelta bat eman da aterako duguna da ez. Landuagoa eta entzuteko ere errexagoa, no? Naiz eta entzuteko, grabatzerako orduan, lantzerako orduan, eta eramangarriagoa, uste ere. Melodiak ere asko gustatu zaizkit. Lehen baginen bakarrik 2 pertsona konposaketetan eta orain izan dira 3 eta 4, zeren dago kantu bat diskan bigarrengo kantua. Asier Leozen musika dena, diseinua baita ere bera egin duela. Eta kriston artista eta nabaritzen da ez dela gure kantua. Baina beste kantuekin eta dijoan postuan ordena egiten du diska horrek enpake bat egitea. Omarrek esaten zuen bezala, kanpoan geratu bai dira zirriborro batzuk, baina horregatik geratu dira kanpoan. Igual abesti single bezala edo 4eko epe batean ongi joango dira, baina momentuz diska honetan ez zeukaten lekurik. Gitarrak dira taldearen ezaugarri bat. Indartsuak dira, sutsuak, melodikoak eta beroak. Horiekin batera, base ritmiko indartsua du laukoteak. Soinu sendo eta trinkoaz. Punk rocka bere muina oso gitarreroa da beti. Eta gu ere oso gustoko dugune sonido bat da, ez da, igual gaur egun presenteago dauden beste estilo garbiagoetan edo gitarra. Bajuak kriston presentzia ni, gustoko dute baxuan presentzia eta nabarmentzea eta baina niretzako gitarra da nire instrumentua eta bai disko honetan melodiak txukunagoak daudela
bi ahotsak, rifaldaketak eta horrelako gauzak, eta oso pozik eta oso gustoko ditu. Gainera, konposatzerako orduan, Kimetzek gitarra jotzen du, abesteak gitarrarekin konposatzen ditu. Ta egia da, guk erabiltzen dugula gitarra melodia horiei ahotsa emateko, ahotsarekin jolasten dugu pila bat letrarekin ere bai melodiarekin, baina gero gitarrarekin ahotsaz pizkat deskantzatzeko eta erabiltzen dugu horretarako, edo abestiei hasiera potente bat emateko, edo jendeak batzuetan abesten ditu punteoak, gitarraren punteoak, eta hori niretzat dala hostia, zen ni gitarra jotzailea naiz, eta orduan ez dakit, melodia bat jotzea eta jendeak abestea, niretzat da igual letra abestea baino potenteagoa bai. Ni adibidez ere diska honetan grabatu dut kasunetan ere bateriarekin, ez lehenengo diskan bezala, eta ni uste ditudan, hori bomboaren neurria sakonago, potenteagoa, eta gero timbaletan igual neurri txikiagoak eta pixkatago dago, ere ongi gelditu direla brikak edo eskalak egiten, eta bomboaren soinu potente hori uste diska honetan ongi gelditu dela. Punrockean ere askotan sartzen zaio basuari melodia gehiota, eta nik uste pasatu gabe oso ondo geratzen dela. Kimetz da taldeko ahots nagusia. Berak sortzen ditu kantuak eta ahots melodiak. Abesteko era taldearen beste ezaugarri nagusi bat da. Eta horren gehigarri, azpi ahotsak daude, non laguntza ugari izan duten kantu berrietan. Oso pozik geratu nahi emaitzarekin, egia esan. Bai hori, abesti berak bezala nola garatuagoak diren. Eta lehendabiziko diskan orain entzuten duanaren ere ahotsa, gustoko dut, baina ikustu dut garapena eta orain askoz gustokoago. Eta pozik, eta bai igual melodikotasun gehiago duenez, ahots bera bortzatzen zaitu melodikotasun hori egitera. Eta oso pozik, atera naiz. Eta, ahotsetan baita ere lagundu naute taldekideek eta nabarmentzen dira beste diskoetan ez ezik Omarren ahotsa. Egon dira, Oier eta Asier, Sofrau taldetik direla anaiak bezala, eta gero Lier, Garratz eta Garratzeko abeslaria ere, direla oso lagunak, eta ni uste dut abesti bakoitzarako ahotsa proposa. Diska honetan, buelta bat hemen genion ahotsei eta koroei baita, eta hori pizkanaka nik uste oso ondo sartu ditugula. Estudioan kapa eta kapak sartzea oso golosa da, eta ni ere gustoko dut. Igual gero zuzenekoetan bat geratzen da kanpoan koloren bat. Horregatik, koroak egitea oso zaila da, guk buruan ditugu koro pila bat ari de, no sé que guapismo, eta gero estudioan hori egin behar da. Bai, eta gero horiek egite duten gustoko ditugun taldeak, dara bateatzean 3 tipo, que cantan mejor que ninguno de los del grupo. Orduan orain, bueltak ematen ari diegu horri. Zuzenekoak nola prestatu. Bigarreko ahotsetan. Hori da. Taldearen disko guztiak Iruñako Sound of Siren estudioetan grabatuak izan dira, baita itxaropena kontraesana azken hau ere. Soinu mailaren bestaldean, Julen Urzaiz aritu da berriz ere, eta Maisuki jakin izan du taldearen esentzia biltzen. Berarekin harreman ona sortu genuen lehendabiziko diskatik. Ondo ulertzen du taldearen helburua, geroz eta hobe. Julen dago mobidan totalki sartuta orain. Julen egongo ez bazen, ez dakit beste bat egongo zen hortik, baina ateratzen ari dira hortik disko oso potenteak, eta bera dago atzetik eta hori ez da kasualitatea. Potenteak, guztiak. Eta gainera hori, ongi ulertzen ditu talde bakoitzaren ikuspuntuak eta... Eta igual eramaten dugu ideia bat, eta nire kasuan,
igual bateriarekin abesti osoa grabatu eta ideia horrekin, eta grabatzerako orduan esaten du, igual hau mobi hau aldatzen baduzu edo probatu, eta bueno, eske asko gelitzen da, edo orduan norrek ere pues asko laguntzen du, eta gero musika orduan edo konposatzeko orduan ere. Egia esan, nahiko, paseletik nahiko garatuak eramaten ditugula kantak estudiora, berak ere esaten digu, badira taldeak askoz gutxiago eramaten dituela abestiak, eta bai bera produkzio artistikoan lan egiten duen arren, nire uste bere balorerik da nola ulertzen duen soinua eta movida horiek. Diskoak autokoizpen gisara ikusten du argia, vinilo formatu eta plataforma digitaletan. Diseinu lanean Asier Leoz aritu da, eta insertak Izaro Gaiastegiren argazki eder bat du. Diskoa gugeuk argitaratu dugu, autoekoizpen bat izan da. Diseinuaren atzean Asier Leoz egon da, bere bai dago barruan insertean Izaro Gaiastegi handiaren argazkitxo bat. Eta kontzertutara etortzen diren jendearentzat, hor gure musika erosteko puntu bat izatea garrantzitsua iruditzen zaigu. Baina garaia hauetan ere bai, egon bar gara ere bai interneten edo jendeak distantzian dagoen lekuan gure diska izan nahi badu, baduzu ere bai. Ez dugu inoiz egin, lehendabiziko diskan egin genituen tabernetan saltzen genituen CD-a. Eta batzuk saldu genituen, beste batzuk ezakigu gertatu den, ez garenako joan, horrelakoa gara. Eta, orduan ezakigu saldu diren edo ez. Edo diruak intzegin duten, ez gara joan. Orduan, orengoan pixka bat seriotasun puntu bat minimoa nahi genuen. Eta vinilo hau autoekoiztu dugu, ez dugu CD formatuan atera, ez dugulako diru puta bat ere. Dena horretan gastatu dugulako. Eta kontzertutan aparte izango da TAE Records eta Muberren salgai. Diseinua Asier Leozek egin du, gure laguna dena, eta buelta asko eman dizkiogu, hasieran ez genekielako oso ongi nondik bideratu, baina azkenean aurkeztu genuen bonbilaren ideia eta pizkanaka beraren laguntzarekin garatu genuen. Hasieran nahi genuen marraztuta izatea, baina azkenean ideia hau oso potente eta oso bisuala zen, kolorekin jolastuta ere bai, kolore gutxi, baina ongi jarrita, konposizioa ere bai, interesgarria, minimalista izatea nahi genuen, baina ere bai beteta dago portada, ez? Minimalista izan da. Gaztetxeetan eta areto txikietan abiatu dute kontzertu bira, eta laster ekinez edo atortxu bezalako jaialdeetan eriko dira. Taldearen bidean, mugarri garrantzitsuak izango direnak. Hor egongo gara, lehendabiziko ekin ezen egon ginen ja eta laguna ditugu. Superongi, horrelako festivalak guai daude, publizitate gutxi, horrelako mamoneo gutxita. Kontsumidore bezala beste kontzertu batzuk nahiago ditugula. Jotzerak orduan igual ere ez, oso intentsoa dena guztio, korre bat, gustora egongo gara eta sekulako gona emango dugu lagunekin gainera jotze duten kasi guztiok ezagunak gara edo horrelako zezer. Orduan ongi. Hori ekinez apartez, uztailan ere aturtxo nengo geha, eta ilusio askorekin azkeneko aturtxoa delako eta kristona izango da. 4 egun, talde pila bat. Ez gara ohituta festival gansoetan ibiltzea, ez no seke rock eta batzutan hemos caído Iruña rocken ditu gintuzten eta
Eta horrelako ja fijatzen zara, ez nola mugitzen den jendeak ze ekipo de trabajo eta horrelako gauzak, bidea superintensiak, batzutan beste batu zapalduz eta, bueno, ez gaude oso dituta. Orduan kinez edo horrelako atortxu edo horrelako, nahiz eta dimentsio hundik izan, barruko tratua eta nahiko etxeko. Kaleko tratua. Nahiko etxeko. Izan ere, taldearen indargunetako bat zuzenekoetan dago. Agertoki gainean gozatzea dute asmo, eta era berean taldea bozgorailu bezala erabiltzea. Momentuz, lehenengo kontzertutxo hauek, diska aurkeztu lehen esan dugun bezala, eta gero aurrera jarraitu eta zuzenekoak ongi egin, eta jendeari harrera hona eman, eta hori. Bai, hori da. Eta pixka bat nahi duguna esaten, ez gara oso onak igual letretan edo ez dakite hori isladatzen, baina gu maite duguna esaten dugu eta uste duguna. Gure aldarriak gure eralan bota, ulertzen dituenak ongi, maite dituenak oso ongi. Eta ez dituenak, ongi, perfecto. Oso ongi. Baina bai, beti disfrutatu, ontara etorri gara. Eta horretarako egin genuen mobila hau. Ongi posatzeko, lagun pila bat ditugu, herri pila bat ezagutu ditugu. Eta hortara da. Hori da, igual, importantena, inbeste jende inor ezagutzea eta orain talde asko eta lagunak izan eta kriston jendea ezagutu eta harremana eta hori da, pasada bat, ematen duzu ja hori betirako.